Bueno, Mireia naz, Arrasatetik nator, nik hasi nintzen apur bat ingeniaritza kimikoatik, baina azkenean ikusi dut benetan niri gehien gustetan jatena dela aurrekin lan itxia, eta arduen hezkuntza munduan hasi nintzen, eta momentu honetan eskola alternatibo baten itxen dut lan, edo ikasi itxen dut aurrekin batera. Ni arte derretan lizentziatua naiz, baina nire ibilbidea azkenengo urte askotan izan da hezkuntza. Hezkuntza instituzio publikotik, egin naiz lanen urte askotan, eta bagoen hemen nago interesatzen zaitelako, ba, aparte de hezkuntza, arte hezkuntza pixkat garatzeko, bai pertsonalki eta bai, pertsona bezala, komunidade bezala. Ni Maider naiz, artista plastika naiz, eta hezkuntzan aritzen naiz ere, naiz eta nire aktibitatea bere artea da. Ba, niri pertsonalki azkenean emute duzta aukera beste pertsona batzuk ezagutzeko, pertsonalki ez nitsunak ezagutzen, eta gainera ezagutziaz aparte euren bizitzan zertan dabitzen, euren gandik nabil ikasten pila bat. Eta gero aparte, ba, nabil ben ni nire buruan gan konfiantza be lantzen, ez? Eta baien mutu duzta aukera, ba hori, ba, esfera publiko hori zer den, edo zer, niretako zer guroten izatia eraikitzeko aukera hori be ematen dit egitasmo honek. Nire bai, zitzaile bezala, asko interesatzen zaite bai, esfera publikoa eta zerran publikoa eta zerran pribatua, eta batez ere instituzio publiko baten egon da, zitzaile bezala nola trasladatu bai ikaslei arte bidez, edo nire materia artea delako, arte bidez, ba, bai, zer da hon, instituzioetan, zer da hon kanpo, nola uztartu, kanpoa, barrua, publikoa, pribatua. A mí me está pareciendo muy enriquecedor, por un lado, trabajar en grupo, porque yo normalmente mi práctica, aunque trabajo con gente, bueno, tiene una estructura diferente en la que de alguna manera realizo mi trabajo, aunque lo haga con gente y en algunos momentos sea el trabajo común. Pero aquí de repente la estructura me interesaba mucho trabajar en grupo, digamos. Me estoy nutriendo también muchísimo de las lecturas y lo estoy tomando como un espacio de nutrición, de dedicarme un tiempo a lecturas en las que en este momento pues estoy más en la práctica, digamos. Y por otro lado, el diálogo con gente que viene desde otras prácticas y complementar un poco mi trabajo en educación, que como he dicho antes, soy artista, no soy educadora, entonces muchísimos de los diálogos que generamos, independientemente de esfera pública, que sí que considero que es un poco mi ámbito de trabajo, a partir de la educación estoy recibiendo, digamos. Y espero también estar dando al grupo. Bueno, nik esan behar dute bai, oso aberasgarria iruditzen zaitela, talde bezala, iruditzen zait, pila bat aportatzen ari gala bat abestei, asko ikasten, nik uste hau ja badala hasiera hon bat, etorkizuneako, ez? Ja, azkenen, olako talde bat sortzea, olako lan talde bat gogoakien gauzak egiteko, eta horrek, ja, martxan jartze horrek, ja, suposatzeu, pauso handi bat. Gero, hemendik, etorkizunea zegertatuko, ba, mila gauz gertea ditezke, ba, baina jarraitzea egin bakarrik, osea, aurrea behi da talde hau eta proiektua aurrea jarraitzea demoran, eta horrekin ja... Bai, nire ez daukat momentu honetan ez espektatiba, ez idei zehatz bat, zen nire ustez hortan datza, pixkat denon artean zerbait garatzea, bai ditut zenbait kezkak, eta horiek adibidez hortan nahi lanean arituko naiz eta aritzen nahi geha, ba, kezka horiek bideratzen eta zehazki da hori, nire ustez da praktika bat nun zer gertatzen den ez dena importantena, baizik eta bidea, eta nola garatzen dugun puntu horretara, ez? Ni produkzio lanean ibiltzen naiz eta formalizazio oso zehatzetara iristen naiz, eta nire ustez esparru hau
espero dut ez horretara eramatea. Niretako bai da superpolitza, ez, esperientzia hau eta ikasten gabitzen dana, baina bai gustako jaten adibidez zuetatik ikastea igual kalien itzen zerbait, ez, izati hau irla bat, osea, ataratia hemendik eta apur bat eltzia gainontzeko jendian gana. Tarden, zeo zer itxiana, bai gustako jaten, zakit interbentzio bat, ez dakidan ekintza bat, edo bolako zerbait itxia gustako jaten. Eta ez geratzeko hau irla baten edo guretzako.